eta... Lehiaketa bat, zein dartxu zuen. Ondo, Eze ondo. Eskerrik asko, Eta bururi, ugata! Zer da? Horrela bai, Hau garaitzen bata, Bai. Dinot, lehiaketa bat izan da, askotan egiten dela gogo eta zer da irabaztie. Eta lehiaketa baten bada... Argi dago, ezta? Lehenengo postuan geratzen, baina... Hortik arago mihilu zen, ezta? Ja. Igual hemen bosaio egin eta diru gutxiago irabazi izanagatik ere, gure bihotza konkistatzen badituzu, hori bada irabaztea. Zeuk zer eramaten zuen? Niri ari zara galdezka edo ez? Nik esperientziak, hemendik. Honen eureri galdetzi da, zuen gure lehiakidea. Pasa. Joan eta Aner, Magan eta Manes, Ibai eta June, Gabon. Claro, Joan eta Aner, zer da miluzen irabaztie? Bai, final bat egin eta 250 euro irabaztie. Baina ez dakit igual, veteranoen lekuen egotie garaipen bat abe, bai. Bai. Bai, ez da? Bai, disfrutetan da. Ondo. Zer gehiago irabazi duzu, 250 euro ez gain? Esperientzia zuekaz egotea, zuekaz. Zuekaz! Ondo, Aner, gero badakizu, veteranoen lekuek egotie, dala ongietorri batzordeko kidea izatie. Baita ere? Zeu esari lehiakide barretzek etorri eta ez zuela saia, zieran ez bestie. Nire horrela nengoen, orain dela lau egun, igual, baina asko aldatzen da. Bueno, leku hartuta, esango dugu. Bai. Joan Aner, sufritzen baina aurrera, eta miluzen, bueno, zer, jentia zer da bila esaten? Zeuek ikusten telebistan oso gustora. Arratia da, eta... Bai. Momentuz bai, aurra segitako bitartean. Erto, hori helburue. Bai. Hau pasuek, Ongetorri. Eskerrik asko. Malen eta Manes Ibartarrak, zer moduz? Ondo. Bai. Erdian, gozo. Bai. Bueno, egonkor. Bai. Egia esan, orain akordatu naiz, Ibartarrak esan bezala, Ibarrak izan du sokatira talde oso on bat urtetan. Orain ere badu akaso? Bai. Bai, ez da. Gainera da, benetan, kirol gogorra, isutan eta sartu eta entrenamentuak eta... Zuek aritu zarete hor? Ni ez bintzat. Ze talde da, Ibarrakue? Ibarrako sokatira taldea, aparteko Vale. fantasiarik ez zentzu hortan. Baina ez, grabaketa bat egitera joan ginen hemen eta sasoia indarra segulakoa. Guk behar dugu beste sokatira mota bat, hemen. Intelektuala, noski, han ere bada, Ez ematen duen, ez baina. Iritsi bezalaxe, aurrekoan pixka bat sokatirak ez ustean harrapatu egin duen edo. Ze irakurketa egin duzu eman estuek, aurreko saiotik eta? Hoxe, sokatirako galderak gaine etorri zaizkitela nahi bintzat eta ez da la erresa. Paso pixka bat bizkortxeago egitea eta... Bueno, hortarako gaude fintzeko, ez da? Gaur beste aukera bat? Noski? Gainontzean Ibarran eta Zegiro. Ona. Zue kuadrillago zarete? Bai. Ondo, zenbat kide denera? Hogeita... Bai? Zer da, belonaldi osoa? Zuen belonaldia edo? Bai, gutxu gara. Izenik badaukagu? Bai. Lasai bizigea. Oroar, lasai bizikea da, hori izena, kamiseta gauzazue? Eta bizarete denak lasai? Bai. Jode, gauza erra hori, 28 lagun? Gu bintzat. Bai, danok. Taberna zaldatzeko eta guazen da. Lasai bizikea. Ba, ni bikote, eta lasai, segi aurrera aldera. Ba, beste kuadrille bat? Ibai June, ze moduz? Ondo. Kuadrilliko lagunek? Bai. Ibai, nondi zatozie? Arteatik. Erto, leku ederra. Bai. Anterki apurtxo bete gongo da, Bai. Kontuz, begira. June kuadrillekuek esan du? Bai. Zemat zure kuadrille? 10 bat edo izango gara igual. Joaten garenak 10, ez da? Eta zelan animatu zarete bat eta bestie hona etortzen? Kuadrileko batek esaten dazkun etorteko... Berak zuei esan? Beste kuadriako batean gaiti bai. Berak ez du nahi? Ez. Joan zuek? Bai. Bueno. Eta diru txiroaz eta afaria danontzat? Bai, ondo. Ibai ikasten? Bai, jarduera fizikoa eta kirolen zientziak, Gasteizen. Ondo, piloto talde baten be bai? Bai, bueno, palan. Bai. Palan. Ados? Eta palan zabiltz gero erritzen Eta gero jolazten be bai. Ondo. Estatuatuetan hon zinen? Zema denpora? Ba, ikastu urte osoa, 10 hilabete. Guau. Pala kontuekin eta? Ez. Bestela? Ikasten. Batxilergoa edo? Eta, ze esperientzi? Oso ondo. Hasieran apurrete gatxa, baina gero familia aldatu eta ja oso ondo. Arazoa, ikusi genuen segituan familiaren azela, beraz. Zulo hortatik alde egin nuen bezala oso pozik. Jone, ze ikasten zu? Historia. Zederra. Bai.
Zemauz? Ondo. Ondo? Ondo, bai. Gero hemen Euskal Dantzape bai. Bai. Eitzezu zela. Bai. Jarraitzezu? Bai. Ederto. Zein tentzino hau? Miluzera? Printzipioz ondo pasetan, eta berze erratorren. Zora garri. Oso ondo. Ongi etorri? Eskerrik asko. Ondo pasetan eta alba da pizka bat kobretan ere bai. Zakua ere gora, etengabian, gaur, miluzen jokoan, 5.250 euro. Ondo. Zora garri, txaloak ere onak, Onak? Ze hasiera? Lau aizetara, lau aizete ikastolako laguna, egon Ni ezkerra tertzeratik. Zora garri. Ibai eta Iune, zuek erabaki, lehenbiziko proban, zertan hariko gara? Guk ikusi-makusi. Ikusi-makusi zuentzat, Joan eta Herri potokumeak, tribuaren berroak. Bai, potokumeak. Potokumeak, tribuaren berroak, Malen eta Manes entzat. Zondo, nire bi pasio hemen, Txirritatxo eta Portugal. Jaski, Portugalen izan da, bidaia egin momentu Portugalera autobusez. Ufa. Bai. Luze, Ufa. Animo, bikote? Bertatik bueltan ekarritako esperientzia bat hemen bertxotan. Hortxe hitzak eta oinak. Portugaleko bidaia. Gertatu zait Komeria. Aurrekoak euskaraz Berbetan. tokatu zait Loteria. ingelesa naiz haien Ustetan. gaizki dabil Gazteria. talde bateko kide omen Naiz. ta jotzen dut. Bateria. Txirritatxo. Bai, Txirritatxo, ingelesa, bateri jolea. Txirritatxo txapela jarrain, beti. Du, duertzen. Gazte jendea. Ia, zer gatu da? hori. Bidaia, zenduta autobusean zelako. Zazpi, 90 puntu, oso ondo. Txirritatxo ikusi dezatea, hau ingelesa izango da, bateri jolea talde batean. Zu duertzen. Ez. Bueno. Txirritatxo. Ondo. Malen, Manes, musika ona proposatuko dizuet. Katamalo den musika. Da Katamaloen abestietatik hartutako berbak gure taulan badator. Tribuaren berben taula. Denpora, Malen. Solasbidea, izketa gaia. Izpidea. Naia, gura. Basatza. Solasbidea, izketa gaia. Izpidea. Naia, gura. Atzeskua. Solasbidea, izketa gaia. Izpidua. Naia, gura. Atzartu. Solasbidea, izketa gaia. Izpidea. Naia, gura. Basatza. Solasbidea, izketa gaia. Izpidea. Naia, gura. Guraria. Loiz betetako tokia. Katamaloa. Solasbidea, izketa gaia. Izpidea. Naia, gura. Guraria. Loiz betetako tokia. Basatza. Kikildu, adorea galdu. Uzkurtu. Esnatu, iratzarri. Iruntzi. Solasbidea, izketa gaia. Izpidea. Naia, gura. Guraria. Loiz betetako tokia. Esnatu, atzartu. Bai. Gurarika, nintzela. Bai, Abesti erra, politak, oso politxe. Itzak ere, bai. Bi, azmantu ditugu kastontzan. Hoi puntu beraz. Ibarra, hola. Ibai, June, zuek fededunak eta bazarete? Ez? Zerbaitetan sinetxiko dugu. Zerbait bai. Ni luzen, esaterako. Hori da. Bueno, bestelako erligio batzuk hemen. Ikusi-makusiko taulan, Erne. Taoismoa, sintoismoa, islama, judaismoa, kristautasuna, paganismoa, hinduismoa eta budismoa. Demora, Ibai, hinduismoa, Zazpi. kristautasuna, 3. islama, June, Bi. judaismoa, 1. budismoa, 6. paganismoa, 1. bai, taoismoa, 1. sintoismoa, 2. hinduismoa, 4. kristautasuna, 8. islama, 5. judaismoa, Zazpi.
Budismoa. Iru. Paganismoa. Bi. Taoismoa. Bat. Sintoismoa. Bi. Jesus Maria eta Jose. Hau zabali geratu nahi, Bai, ez da. Claro, es que Ikurrak eta... ez dakit ikurra zer da. Ondo bi, hogei puntu! Guau! Bai, ez da. Ibai eta June zerura begira. Bost. Seinale bat, mesedez. Datozela orain seinaleak imintzio forman. Bai, ez da. Guk fede erabateko daukagu eta, Bikoten gamereziki, veteranoak. Jonean hartu lekua, mesedez. Malen eta Manez bestaldean, lehenbiziko ronda. Azitzagun ondo lanak, galdela. Demora. Kaja bat. Bueno. Garbitu. Bai. Erratza, eskoa pasa. Garbitu, zer? Garbitzaia, kristala. Logela. Bai. Logela garbitu. Oso ondo. Logela. Bai, logela garbitu. Igeriketa. Igerikin. Bai? Pistina. Pistina. Itxasoa. Lakua, Bai, ibaia, bueno. aingira... Baina zer da, ondo zer irakurri, da, zer da? Aner? Ah, bale, bale. Bale, hori. Igerilaria. Marrazoa. Ez. Ez. Ata. Pingüinoa. Hirugarrena. Ondo. Maite mindu. Sagarra jan. Sagarra eta hil. Edurne zuri. Edurne zuri eta gaztea. Ez? Eta printze. Hori bai. Sagarra. Adan eta Eva. Hartu leku mix bat egon da hartu leku. Adan eta Eva. Adan eta Eva fiturin edurne zuri. Bai, edurne zuri. Ez da hilden. Adan eta Eva, Ebak zagarra zan. Bai. Zugia gertu, bai Adan lasai bizi da, Bueno, Anerrek egin du beste bertxio, Zu. Antzara bai, aintzira. Aintzira ulertu zulela. Antzara. Ez que antzara lehi duet, bai, antzarra... Bueno. Antzarra iguala. Lekitxo eta dena dela. Bat. Okei, ina puntu. Ia ba. Ja. Egin kosk. Egin mintzioen zagarrari mesedez hartu lekua, Ibai eta Jone bestaldean. Bikote, bildurri gabe, Bai. Ahí está. Demora. Bai? Bateria. Bueno. Tamborra. Hortxe. Bateria. Zer gehiago? Zer gehiago, Manes? Bueno. Bongoak. Bai, bueno. Timbalak. Eta? Taldea. Ez? Bigarna. Bale. Dantzak. Jo, kontuz, Baino... Zer, isilik. Samba, salsa... Bueno. Zer esan duzu, Samba. Bai, eta? Samba... Bueno, holan. Bai. Nahiko lan. Hirugarrena. Txik. Ona. Bideojokoak. Bai, zer da? Play. Umea olgetan... Bai, umea, zerekin? Hori? Bideojokoak az. Ez? Teledirigido. Hori? Esan? Teledirigido. Zer? Eskalestri. Giratzen. Autoga, bai. Sartuko nuke, bai. Zeuzara arbitro, Bai. Barra, zeuzara. Teledirigidoa, autoa falta izaigu, baina umea... Gero Amazon hasi baia. Brasil, aurrena, auta beste, ja. Bai, aurrena Ibai bat igual, dena da. Eta perkusioa, aipatu ditugu hainbat musika tresna, baina familia, perkusioa baita. Ba, osondo danok imintziokan, Beste hogei ina puntu! Bueno. Txarto. Zer. Markagailuen ikuspegitik, Bale. txarto. Azteko momentu honen ikuspegitik, oso emankorra, seguruenik. Hirugarren erronda ere bai, Ibai June hartu lekua, Joane Aner bestaldean. Azteko momentu honenak. Azteko momentu honenak. Aterako dira hemen, Ibai June, sartzen. Animo, demora. Zuk esan gausik, Edan, kafea, ginek garbitu. Saiz jaten, jogurre. Jaten, zer? Kamiseta? Ez. Berdea. Bai, oso. Zagarra. Zer? Lekak. Indabak, ez beste bat. Iderrak. Hori bai. Vale.
Arrantzan. Bale, ados? Arrantzatzen eta etxoten arraina, ez dator arraina. Eta, nola dago? Etxoten. Eserita, arrantzatzen. Eta konkretuki dago? Lotan. Ez. Arrantzatzen, Bera da, zer da? Arrantzaria. Eta nola dago? Arrantzalea etxoten. Arrantzalea, nola? ados belaz. Ez. Arrantzalea, Apoiaute. arrantzalea eserita. Barkuen, lakuan. Bueno. Hirugarrena, ez? Baina, ez dut. Sesena, inaute, aritoa. Aritoa borrokan. Bai. Bai, oso ondo. Eta arrantzalea mesedez, nola dago, Ibai? Arrantzalea... Interpretatu. Aburri dute. Bai! Nazioa. Arrantzalea janda ligatzen, ez dut. Bai, ez da, sagarra jan. Bueno, ondo. Bueno, zeo zer. Ondo. Erto, iruña Animo. puntu. Zeo zer. Bale. Beroglifiko batzuk orain. Barriro be talde lanak utzi eta... Zuek arrantzale orain. Bikote bakoitza bereari. Tiraka. Bai? Bai. Lehenengo eroglifikoa, asmatzeko prest? Bai. Vegan erre, segundo baten. Denpora. Gustatu egin zait. Alonso, Gastatu egin zait. Alonosa... Ez. Gastatu egin Abizena zait. ez. Xabi. Bai. Saboia. Bai. No. Letraka, Xabi Alonso letraka banatuta. Xab-o-i-a. Xaboia. Ondo. Izan daiteke bere txampu marka edo, nahiko balu? Hauka, irudia, Xabi, horrela Bai. txampu zera bat egiteko. Edo zetako. Xab-oia, horrela, Xab-oia. eroglifikoa etiketan. Bueno. Ondo? Gero igual iragarkian bera horrela, bueno, lasai. Irudika ezakegu, ondo? Arrantzeli aspertuta. Joan Aner, bigarrena denpora. Izorratu egin zaizkit. Freddy. Bale, egin eragiketa? Freddy Ken. Bestean no. Di. Bale, Cervantes, no. Freno, no. Frenoa. Frenoak. Bai. Freno no? Oso, Freddie Mercury, Freddy, Ken, Di, Lady Diri, Di, deitzen diogu eroglifikoetan, Fre, eta Cervantesek egia da, ez horri no esaten dio, gaztelaz hitz egiten duelako, no, bidaudenez, ba plurala, noak, frenoak, oso ondo. Frenuri gabe, arrakazta da bidean, bitik bidean puntu, Ondo. Alemanez, ez torren beste. Bai, ez da? Kaso honetan kuadrilago izena pixka bat aztu, eta lasai bizi baino, xatu lurritu, apur bat, Lehenengo eroglifikoa zuek, denpora. Askotan entzuten dut, zer ikusten da? Itxasoa. Ez. Kosta. Ez. Ondartza. Nola ditzen zai horri? Kaia. Kala. Kala. Kalak. Ez, kalean. Kala? Ikusten dut, kala. Non? Kalakan. Kalakan? Askotan entzuten dut kalakan, kala bat ikusten dugu, kabarruan, kalakan. Zagarra jo dela, bai, kalakan, do? Bazuek, bigarrena denpora. Magoak egin digu. Aurrea, Arritu lur. Aurreak, egin digu. Aerru. Lan apurtxuet egin, eta zenbatu egin behar genitu. 10. Aurun. Urreren zainu kimikoa izpiloan alderantziz. Irakurtzen dugu, ua. 10 ua. 10 ua. Tatxan. Bueno, lehenbiziko azaltu da. Berretan azaltu animo egiten. 10. Ibai, eta iune ya... Bestenak, Txarto? Bueno. Batena bai. Bueno, Ederto, animo. ia benbe, baten bat. Lehenengoa, denpora. Nola duzu izena? Oiu... Zer da? Maioa, zer? Zer dino horrek? Hau. Antzera. Ai. Nora? Aio. Minaren soinua eroglifikoetan, ai, esaten du. Ai, min hartu duelako, eta ora doa, aiora. Izena aiora. Da junek, bale.
Ez da nire izena, aiora. Bigarren zuek, denbora. Nolakoa da zure ama? Ia, zer irudika zendu horrek? Mamua, Nolakoa zure ama... Bera, zer letra da? En. Zelakue? Horia. Zelakue, bale? Eta? Inoria. Bai! Aurremun agertu da, hil hori, mamu eta guzti, harima be joaten, hori bata, hil horia, hil horia. Ondo, bigarrena sartu da, eta 50 puntu. Ondo. Aipatu nizuen idazki, eta osakidetzari ere hemen eskertza publikoa egin nion. Bai. Puntua nola eman berri zentziaten. Bai. Kao, Ibili zinen. azala ondo daukat, baina ikustu duzu azkazala. Jos, daukat nahiko... Ebaitzeako zu. Piskat ebakita. Badakin nora joan konpontzera. Manikura zentro honetara, erne, eskaintzen baitute manikura eta hiltze iraunkorra. Eta nondi dator, ba ezagit. Gero bakarra ere baukazu, una uña hiltze bat. Hiltze? Hiltzea. Zagin nondi datorren. Eta bide batez ja manikura egite izuten bitartean hizkuntzaren bat ikasi nahiko bazenu, erne. Oin arruntak poloniera. Esmalte permanente pies, hori euskaraz. Oinetako polonidura iraunkorra. Zerra, hau. Polonidura. Naizot, polonidura iraunkorra, hiltze iraunkorra baino. Hori ere ia da. Hiltze bi eguraz nahiko dakotia, Baina teraz kazalak eta zuzendu hori pixkat mesedez. Bai, hori bebai. Datorrela orain, iluzeko eskuaren deia garra. Aurrera! Iluzeko eskua! Bueno! Ondo! Ondo. Vale. Lehenbiziko komoina, lortzen dugun. Hortxe eskua, etzait kozinatzea gustatzen. Hau nik ez dut esan, Zuri bai. Niri asko. Ze udalerritan dago, Ekain Berri Museoa. Zestoa. Ikasi daia edo, egin dugu bertara? Ez, soin elagitxi karrera bat aukin nauen. Justo zestoa. Han inguruan? Bai, Eta zer moduz? Bueno, lupetxasko. Basatza, loia, klaro. Basatza, bokala? Bokala? Bai. Lupetxa berroa politxe da, Bai? Bai. Abesti hori bai, entzun. Eskakeitan taldea, nola izan du kantu honek? Zuri edo beltz, gorri ala urdin, gorri edo beltz, zuri ala urdin? Gorri edo beltz. Gorri edo beltz, bakarra aukera... No. Bokala? Segi! Zenbateko abiadura hartu dezake korrika, hipopotamoak, mendi lazerketan. 5 kilometro orduko 15, 20, 30... 30. Benetan? Hasi, honen atzetik, Bai. Mendi karreran. Fácil. Hobeto atzetik aurretik baino? Bai, egia zamai. Bokala? Oso arriskutsuak, bai. Neurtuzu inoiz? Zure abizadie, Aner? Denbora igual gehiago kilometroan zenbatean? Minuto kilometroko. Guau! Ez, máximo ez, Txau. Kilometroa zenbatean? Denbora, bai. Ez dakit, segun distantzia, segun, bai. Ja. 5, inguru, 5 minutu. Bai, kitxiago. Imaz, nahiko ondo, Gure artezileak ere asko daki eta, bai, dener. Men, atletak. Bai, atletak. Segi, Ze hamarkatako da, Sweet Home Alabama, kantua. 40, 50, 60, 80-eko marka da. 70. Yes. Osondo. Eta bokala. Esan. Hortxe mordo bat, ez zait kozinatzea gustatzen. Beraz? Probatu? Hau... ez, 4 ordu sukaldean, 10 minutu mahaian. Gertatzen da hori? Bai, ez? Gertatzen da, osondo? Komo dina bikote. Baina gero hori
Sukalde bientzat seinale hona da. Seinale hona da. Aurrekuen eta merezizu, Aitortza. Antxon kozineten, ata oskundana, eta danazan dun, zer 5 minututan. Bai. Hori da, seinale hona. Bezpera pasan dituen 5 ordu sukaldean, eta oso pozik benetan. Horrelako jatu nahikin. Gu olako kozinetu gazte da. Jan 10 minutua, baina 5 orduko parranda. Hori bai. Malen-manez, bigarren eskua, eutxi, puntuei komodinari, dakienak ondo daki zuen moduan. Nola dizan da Mikel Pagadik eta Itziber Gradosek primerenerako aurkeztutako saioak? Argizaiola, gau misteriotxua, argizari etxea misterioen agerpena. Bai? Gau misteriotxua. Errotea. Argizaiola. Hori bai, bogala? Malen-manez, bentzun hau, aurre egiteko. Egi ba! Perkusioa, dantza, dena ezin da. Zemat entzunaldi ditu Michael Jacksonen Thriller kantuak YouTubeen. 100 milioi, 500 milioi, 900 milioi, 1000 milioitik gora. 1000 milioitik gora. Nik egun dutxan, egun. Bai, Ez uztartu dutxa eta Michael Jackson hori egia da, baina... Bogala? Nik ja artista eta obra ezin ditut banatu. Ezin ditut Joder, baita hona zala, bai. Ezin. Harrapatu dio, tia. Boski puntu da. Malen-manez aurrera. Ze arte martzialek du jatorri korearra? Karatea, judoa, aikidoa eta ikondoa. Aikidoa. Errotea. Taikondoa. Ondo. Bogala? I. Baurrera, Malen-manez. Kentzazpitaldearen ze kanturen bertsioa egin du Adimentsuk. Urtarriak bere bezeok irala, urteak ikusi ez zaitu baba, aspaldi hontan ez dizut idatzi. Tango bat edo? Epa, bai, tango bat. Ilontzean aiztea, gutuna amorrua. Gutuna. Urtarriak amairu ostirala, urteak ikusi ez zaitu Bogala? Saiakera da azken erronda. Malen-manez, azken erronda. Zenbat hanka ditu eskorpioiak? 2, 8, 12, 16. 8. Ondo. Eta beste bogal bat? Eta? Ile luzea duenak, dutxa motxak amets. Vale! Motxak. Koeina! Esango da genie batuera da, motzak. Ja, baina gula zai bizi, ja, orduan. Komo gaina zuentzat? Oso. Bezatu lertu? Ile luzea duenak? Dutxa motxak. Dutxa laburre? Ja, pentsatzen du gero atera eta hilea lehortu eta balta beste. Ez dakit. Bueno, komo gaina zuentzat, hori da kontua. Ibai June, beste beste? Bai. Guazen. Lanean dagoenaren zat ala izaten da. Nor bilakatu du Maia Gerlari Adimentsuk. Sune Izarro Latxalor, Idoia Surmendi. Eko argi, ez? Sune. Bai, ez da? Badu puntu exotiko bat, Sunek? Bai. Bogala? Pocahontas. Bai, hori, itziarko Pocahontas, bai. Eta galdera da, zemat aldiz entzun dugu Positive Bomb Jose Ribauren kantuan, 7, 12, 15, 18 aldiz Zelanak orain, 12. Bai? Ikote? 18. Ai?
Nik letxarte kontador. Bokala? Segi lanean. Zein da, eguzkian dagoen elementu kimiko ugariena, titanioa, hidrogenoa, berilioa edo helioa? Helioa. Hidrogenoa. Bai. Esan bokala. Bokala? Eguzkiz edo bere bizintza erdizen. Hori lertzen denean. Pero aldatu hori, Lagun eta 500 milioi urte, beste horren beste. Poliki. Lasai. Ea mi luze jarraitzen duen, eta pixkanaka. Bai. Ibai, June? I am the passenger, and I ride through the city backside. Zaila hemen, Nola du izena? Iggy Popek eta David Bowie neken elkarlana zenik? Abestu dago kantu honek? The Traveler. The Passenger. Bai, zuzenean. Hala da, noski ba. David Bowie hemen, Bitu? Bokala? Bokala? O. Begira, lanean dagoenarentzat hala izaten da. Hasieran, zalantza batzuk, igual? Bai. Ba, azken errondara ingo du. Zer du Kanadako banderak erdian? Ostoa. Hala du. Eta besteko albat? Falta da. Lanean dagoenarentzat hala izaten da. Zer da? Barran ondorena, ordurik gogorrena. Barran. Hori izango da, Bazkal edo. Bazkal ondorena. Hirugarren komodina ez beste guanatu ditugu markagailuak adiranok. Lareundamar eta komodina arantzatzu igorren. Ibarra berreun eta komodina artea berreundalarrei. Komodinik ez. Baleia dago, eta ez dakik uste gertatuko dan. Zein da zuzenak erabakiko du guztia? 3 bikotetik 2 geratuko zaizkigu. Eutxi, aukerei. Joan Aner, zeuek erantzuten hasi eta lehenengo errondan, katu arrazak dira. Ziandarra, Ozikat, Esfingea, Siberiarra, Brainiak, Mixine, Pispis, Selkirk Rex, Manx, Persiarra, Urdin Errusiarra. Siberiarra. Errusiar, jatorria duena. Bale, manez? Ikote? Urdin Errusiarra. Jatorri berekoa? Persiarra. Zondo? Siamdarra. Politak hauek, Ulie zeusi bai, Politxek, Male, manez? Ozikat. Estatu batu arrau, jatorri ez. Ibai, June? Esfingea. Joane, Aner? Pix-pix. Hori igual esan egingo diogu, pix-pix. Pix-pix. Asmatu egin dugu. Malen, manez, 2 zuzenak, 2 okerrak. Mantz. Bai. Ibai, June, pena komodinik ez daukazuela, baina asmatu ezkero, taulako puntu denok zeuentzat. Brainiak. DC munduko pertsonaia badago. Male, manez? Komodina. Bai, ez da. Bai. Selkirk Rex. Katuari esker gona horretan, kontu. Ondo. Eta zauek erantzuten hasi, 2. errondan, erromatar enperadoreak izan ziren. Caligula, Kirgios, Trajano, Tiberio Perone, Caracalla, Augusto Nerón, Cómodo, Marco Aurelio, Morodo. Haupa Ibarra, lasai bizitzarekela. Bai? Augusto. Octavio izen ez ere, ezagutua? Oso ezaguna, Ibai, June? Marco Aurelio. Oso ezaguna, gure? Bai. Caligula.
Erromako hirugarrena. Tiberio. Hau, aurrekoa. Arakala. Erto. Neron. Morodo. Horrege abeslari bat bada, ez da emperadore baten omenez bera da. Bera da izena kasu honetan. Ibai June. Trajano. Ondo? Komodina. Urrezko komodina. Bai, ez da. Emperadorearen komodina. Komodo! Ema horretan arbuntu. Txalo. Baga ez dagoen irakurten, Neronek zu emon eta fake news bazan. Ah, bai? Eta ja... Orduan ja baziren, Bai, bai. horrego albisteak. Ibai June, hirugarren ronda. Egunkariak dira. The Times of India, The Wall Street Journal, The Telegraph, The Offspring, Daily Mail, The Delivery Man, The Sun, The Time, Dirty Beat, The Independent, The New York Times, The Guardian. The New York Times. Pues ez da una, bai. The Guardian. Guardian. The Sun. Britania handikoa. Sensazionalista hau. Bai. Ibai June. The Wall Street Journal. New Yorkeko egunkaria, bai. The Telegraph. Herberetan salduena. The Time. Ez, The Time, Black Eyed Peas taldeko abeslaria, edo abestia barkatu. Ibai June. Daily Mail. Britania handikoa, ondo? The Independent. Digitalki, argitaratzen Zeukera, dago. Ibai eta June, taulako puntuak Bai. osatzeko. Bi ez dira, zuzenak bat bai. Ez dakit deskarte egiteko aukera dukazuen. Bestiek zer dien jakinda, baina erantzun bat behar dugu. Bai? The Offspring. Musika talde bikaina. Joane Aner. Guk izan dugu. Bai, Delivery Man. Ez da bi. Hori pelikula ba. Eta nahi bai, markagailuetara goaz. Tongela berak bizkiun markagailuak. Bosten behituro gai aranko zigoten. Ibarran, izunuz de berroita mar. Artean, berren dalarotei. Ibai eta June. Erantzun bat gora bera, Ja. Hortxe aritu gara borrukan. Zer moduzko esperientzia minutzekoa? Ondo. Ondo. Bai, laburtxo aukeran. Bai. Diru pixka bat ere igual irabazi nahi genuen baina. Lehen aipatu dugu, zer da irabaztea? Esperientzia hau irabazi dugu. Hori da. Beste asko ere irabazten jarraitu aldela. Eskerrik asko bigote bizita. Gara gogorrak, iritsi berrientzat, gaur gamai bentzat, aurrera egitea lortu dugu. Ondo ez da? Bai. Benaner? Ondo. Pozik? Ondo. Malen eta Manes? Larri. Larri ginen? Baina lasai. Eskerrak lasai bizitzareten, oso ondo. Eta saio azerara buelta, Ibarrako sokatira talde izan dugu izpide. Zakit, sokatira datorreta, ze estrategia aurre ikusten dugun. Aber, indar pixkat emate duen Ibarrako sokatira taldea. Bale, ados. Idali beraz zuen vibraziorik eta indartsuenak. Entzuten, lehenak ere zuek izango zarete, beraz. Itxaron, hauek ere nahi omen dute, Bai, ez da? Sokatiraren koreografiaren hit bat. Bai. Zer dator orain? Soka, soka, soka? Soka, soka, soka? Oso do. Artu lekoa, sokatira dago. Bale, Manes, temora. Ze generotako filmak dira Insidious, Annabelle eta Rec. Beldurrezkok. Bai. Ze gairi buruzko albisteak eman ohi ditu Jose Ituartek? Kirola. Kirola. Ondo. Ze horoskopo zeinu du urriaren 25ean jaio denak? Eskorpio. Ondo. Eta ze lanbidegatik izan zen ezaguna Diane Arbus? Abeslaria. Argazkilaria zen. Ze estilo arkitektonikotakoa da Parisko Notre Dame? Gotikoa. Gotikoa.
zein da Kolonbiako hiriburua? Bogota. Oi. Ze komunikazio gailutan erabili ohi da SIM txartela? Mugikorra. Oso ondo. Eta zenbat minutu daude ordubietatik 3:20 gutxietara? 40. Bai. Ze izen ematen zaio musika eskala bateko lehen notari? Do. Tonika da. Zein lanbidegatik da ezaguna Iraia Elias? Abeslaria. Aktorea da. Ze musika taldetako kide dira aldiz Iker Bila eta Dana Herriaño? Aso. STR, Gipuzkoa eta zein beste euskal lurralderen artean dago Milpiribil mendia? Nafarroa. Araba, zein bi izki dira Rutherfordio elementu kimikoaren ikurra? Ez dago denborarik irakurtzeko ere. Jananer, iruztea txiki bi eta nahiko. Ja. Sokatire galtzeko? Ondo? Bai. Hurrengo miluzerako indartxu? Bai. Seguro. Zeuen zaigu, Apa, bigote! Magen eta Manes! Ez da bizi filosofia txarra izan orduan, patxadarena, lasaitasunarena, gozo. Vibrazioek iritsi. Bai, hori bai, Eskerrak beraz nori? Ibarrako sokatire taldeari. Ez da, gaur lagun izan ditugu denak eta, ez dakit zaku karrera talderik edo badegoen, lagundu dezaten lauek ere, ia zaku laguntzen dugun. Gaur, 1000 luzen jokoan, 5.000 Beira. Horretan lagun, hango zaku karrera taldekoak baino, publikoa bera, Lagoa izan da ikastolako laguna egozearik. Oso, bai. Jende ona. Bueno, etxeko ideialdi egin badakigu Ibarrako sokatirako talde dana begire dauela miluze, argiratu da. Ba beste dan hori bebai, atera aplikazio bat gurekin batekin. Malen Manes, esan dugu kuadrille berekuek, asko zaretela kuadrillan gainera. Egingo zuiezuek baskalizek eta baskalosteko kantu daude giltza zeria? Bai. Tarteka. Sozidaden bai. Sozidadetik kanpoetzek ondo... Bertan, elkartien eta gustora. Kontzertu intimoa gira hor. Eta holan badau jiten bat, danok egiten zuna... Tengabe errepikatzen dena? Abotxetara edo... Bagoitza bere pedo. Joan nahi dut, horietako batera. Country ematolan, baskalosteko edo zebre guzteko, Bueno, guk txarangarekin esaterako, isilik da... Boga eta... Baita ere. Ikusi mendizaldeak eta... Ondo. Malen Manes. Zorte honon. Gaur finalean jakin nahi duguna da, abesti herrikoiak dira. Hau da, ez dugu euren egiletza ezagutzen. Baten-batenak dira kantuak, edo herrikoiak. Herrikoiak diren, jakin nahi dugu. Zorte hon, denpara. Alferraren astea. Bai edo ez? Eperra? Lepoan hartu. Glu, glu, glu. Txori errezinula. Ikusi mendizaleak. Iruten ari nuzu. Isilik. Matalaz. Ama begirazazu. Aika mutil. Egiaztatu egingo dugu. Zazpiakat. Malen Manes. Abesti herrikoiak. Zeintzuk diren, jakin nahi dugu. Zortzi, akatz. Sei akatz. Egin aldaketak, azken segunduak.
denpora. Malen manez, urrezko galdera. Bi, ez ditu oskorrik grabatu. Denpora. ¿Hacemos? Bueno. Ya. Gaizkitxo. Urrengo bazkarirako izketa gaia badaukagu. Bazen egiten, hau. Nei arraro zeat egiten nastiguna da, abesti herrikoiak, baina zea autore gabeko, horrek. Herrikoia. Bueno. Alferraren astea, ezkoaz lanera. Astelena, esaterako. Herrikoia da? Bai, aur kantu herrikoia. Egun bakitzeko aitzakia da jartzen du honek. Apentsat, txirrita mirren azala. Asteazkena, osabaren ezkontza. Eta bar. Isilik dago, kaia barrenian. Ez tala herrikoia, esan dugu? Zuzena da? Fernando Goenaga soinujoleak idatzitako kantua. Zema zor diogun? Jo, eskerrak. Esango nuke herrikoia da. Babitu, ez, ondo. Fernando Goenaga, eskerrik asko askotan abestu dugulako. Glu. Ez da erza. Glu. Gaia ere bada pixka bat, ez da. Ez ezkoremuan zuzena da? Logopeden ere zerkia, ez da. Iparragirrena. Bai. Ardoari gorazarre egiten dion kantua. Egin? Glu. Bueno. Hau bazkalosterako, bueno, bazkal horretik. Apuntatu bizko. Txori errezinula, bai eskoremuan, bai? Erromantze herrikoia, bai. Besteak beste, Resurrección Maria Azkuek, jasoa. Hau gero bildu ere egin behar dira, eta... Ikusi mendizaleak. Egileri balego, imaginatu zu izatea egilea. Nik hori egin nuen. Ze hit. Ikusi mendizaleak, zemat aldiz abestuko gendun. Bai eskoremuan, jarri dugu, zuzena da? Ez da, errikoia. Begira, Sabin López de Gereño bilbotarrak idatzi zuen. 76an, bere anaia Xavier idazleak eskatua, lepoan hartu Telesforo Montzon, bergalarrak idatzia. Matalaz berriz, kantu herrikoia zela uste zen, baina 2023an Jean-Luc Davantek berak idatzia zela onartu zuen, eta hortik aurrerakoak bai, Alferraren astea ondo erantzun duzu noski, iruten ari nuzu ama begira eta ikamutil hauek. Eta eperra be bai, eperrak herrikoiak hori da. Kantu oso ezagunek izan arren, eta abeslari oso ezagunek, abestu arren. 200 euro, Malen manez. Orain 5 minutu, ez ditu izan. Oso da. 1000 euro gaitxik aldatuta 200 horiek asko zobeto. Horretarako, urrezko galderaren erantzun bikoitza behar dugu. 2 ez ditu oskorrik, grabatu. Baituzte hauek, kantuak, Oskorrik, zema lan itxagon oskorrik. Aukeratuen artean, aikamutil eta glu. 1000 euro jokoan, Malen manez, aukere egokiak dira. Balekoan hartu tokatalaz, hau pazuek! Malen manez, kena bigaten ez? Iremeziko finala jokatu dugutan, 200 eurokoa dira, 6 kantuan hilu zen. Bai, gote! Eta txekoik ez beste!